Bandera, moreak, airean. Amabit erditan Herriko Etxaintzinean hartu dugu martxa, egin dugu harrera, izan da ekitalditxo bat, horren erdi batez, hor ekintza simbolikoa ere egin dugu, eta egin dugu ere omenaldi berezi bat munduko emazte guziei, borrokande emazte guziei, eta emazte kantari kurdo bati ere berriki hildena. Urtero martxan jartzen gira, eskualerri guzian, bereziki ere iparraldean, martxa prestatzeko. Hor, laugarren aldikot zantolatu gira eta mobilizatu gira. Bereziki emaztek diote eta gure kolektiboa, bortizkeria sexisten kontrako kolektibo feminista. Guretzat beti momentu importante bat da, emozionez beterik antolatzea mundu martxa hori. Baina genuke alere gaur egun gehiago izaita eta bezik emazte gazteak gure ganatu horren prestaketan. Mundu martxa antolatzea alde batetik lan polita izan da. Suposatu duna da pixka bat igual emeki elkartea eta gaztexaia elkarlanean jartzea, ikustea nola ere Hondarribian gazteak emakumearen aldarrikapenean ere murgiltzen diren, eta hori oso polita izan da, denak elkartzea. Ni baserritarra naiz, barazkiak ekoizten ditut eta hori da nire lanbidea. Orduan hasiak baratzatik atera ditut. Norberak bere hasia egitea da autonomia izatea, ez? Gaur egun hasia asko enpresa gutxi batzuk monopolizatu dute eta gu azkenean behartuta gaude hasi horiek erostea. Orduan norberak bere hasia gordetzea eta baserritarren artean eta elkartrukatzea oso positiboa da. Bandera more artean denok, sentitzen gera gustora. Hasi ginen ta hazi nahi dugun, landaren gixangora. Haziotatik sortu liteke, more kolore koloran, eta petalo bakoitzetikan